Eta beraz, ez da guri egiten zaigun iruzur bat. Euskal gizarteak eskubidea dauka jakiteko, alderdi bakoitzak, talde parlamentario bakoitzak, zer defendatzen duen. Puntuz puntu, gai guztietan. Ze horrek utziko zuen agerian, atzo esan genuena, dakizuen moduan gaurkoa fartsa utza zela, ez gentozela ezer berezirik erabakitzera, baizik eta bi alderdiren arteko akordio baten estenifikazioaren urrengo urratsa egitera, eta beraz, etzela esaten zen hori defenditzera etorriko, ez da ere proposamen zehatzak egitera etorriko. Eta batzuk hori izkutatu ahal izateko, ez dute puntuz puntu gai bakoitzean edukietara, eta zehatz-mehatz edukiak aurkeztu dituela Euskal Herria Bilduk, eduki horietara sartu nahi izan. Ez dute agerian utzi nahi izan, duela hilabete batzuk esaten zutena, orain beste zerbait esaten dutela, eta beraiek direla aldatu direnak. Baita ere, Gipuzkoaren eredua ez dela, beraiek proposatzen ari direna. Eta hori egiteko presidenteak egin du, nahi izan duen, komeni izan zaion, araudiaren interpretazio bat, alderdi interesak, beste behin ere, akordioak berak egiten duen moduan, Euskal Herriaren interesen aurretik eta Euskal Gizartearen interesen aurretik jarriz. Horregatik nion, iruzurra ez digutela guri egiten, baizik eta Euskal Herritarrei egiten dietela.